Kaixo lagunak. Hogeita iruaren baino lehen, bidali bidixoa, animatu zaitezte. Bakarrik, bideo bat aurkeztu egin badezu, minutu batekoa, horizontalean grabatutakoa, eta hori, sentipenak askatu, abesteari buruz, zozketatuko dira, sentipenak askatu, kamisetak... Se van a sortear camisetas sentipenak askatu. Presenta un vídeo de menos de un minuto en horizontal y sobre la canción sentipenak askatu. Ekainaren 23an bukatzen da epea. ¡Ánimo!